que zu mutia izan da, bestean gauza bat nintzen kesuna. Es lo que se te ha asignado. No sé. Bueno, nire kasuan, nik daukate zu izan zaitezke nire alaba, gauzak asko aldatu. Nire sasoian berezia den eman biderik, nik egin bidea horrela zaten dugulako. Gaur egun, nire edadeko gurasoak beste edukazioa daukatek ikusten inguruan, berezen arabei ematen dizkila aukera gehiago. Hori da pixkale bai garen kontua. Nire kasuan nirea nik egin eman. Besten kasuan, ez dakit ze sentsazio duzuen, ez dut jaso duzuen nolabaiteko hezkuntzaren kontra joan behar izan duzuen edo zuen etxean lagundu dizute horrekin zuen hezkuntzarekin. Nire kasuan, egia zen laguntza jaso nuen. Agian igual aitaren eredua jarraitu nuelako, igual bera ingenieroa zelako, ez dakit. Igual ere egiten du, nire etxean adibidez guztiak eman puestoak izan gara. Nik bakarrik aizko dauzkat, orduan igual ez dago bezitasun hori. Beste nire garaikideak nire beste etxeetan, igual gazaten da, nahi arrebi dauden etxeetan da, hor bai igual markatu dago emakumezkoen batera eta gizonezkoena. Nire kasuan adibidez ez. Eta igual gazteagoa direnean, igual egin dezakegu hemen, ez, zean empiriko bat, ez, froga empiriko bat, gizarte aldatzen doan, zuen kasuan zenolako hezkuntza jaso duzue. Sentitzen duzuen, zuen hezkuntza lagundu duela, eredu sexista horiek ez izaten, edo kontrakoa. Baita aurreratu dugu edo jarraitzen dugu. Nire kasuan bai. Nire etxean hezkuntza parek izan dugu nire nebak eta nik, eta gehiago esan da nik uste berak permiso gutxiago izan ditula nik baina. Nire adibidez gau ez gehiago atera nahi, normalan, no, zu goizetorri etxera, edo goizetorri bakarrik, nire etxean ni berrietu naiz bera baino beranduago, eta nik izan ditu beraino permiso gehiago. Zure etxean hori izan dut. Aprobetxatuz daukagula ama bat, eta Jessica bi paperak izan dituela, ikasketa lanbila eta gainera ama, mutila, esan duzu, mutila da. Saiatzen zara edo kontuan daukazu berari hezkuntza ematerakoan hau zaintzen, pixkat daukagun hezkuntza sexista hori ebitatzen eta berari erakustea den aukera guztiak eta bar. Bueno, ni beti da nik berarekin, beti esan dio, egiten nahi duena egitea. Gogoratzen dut txikia zenean, egun batean, nire batekin, jolasten zegoen. Eta, bueno,